gaude berriro salatzeko, ba, gerran gaudela, Europan badago gerra bat, eta gerra hori batez ere jende zibilak sufritzen du. Eta gerra horretaz batez ere potentzia handiak eta industria armamentistika ari da, ba, etekina ateratzen. Eta bueno, ba, pizka bat hori salatu nahi dugu eta exigitu nahi dugu gatazka hontan, ba, irtenbide desmilitarizatuak, irtenbide negoziatuak, irtenbidea dialogatuak, elkarrizketetan eta herrien borontateetan oinarrituta. Eta bueno, horretan ere bereziki, ba, gure elkartasuna adierazi nahi diegu, bai Errusian eta bai Ukrainian gerraren aurka ari direnei eta batez ere gerran parte hartzeari uko egiten dutenei. Kasu hontan gainera salatu behar dugu Yuri Zaliazenko, Ukrainiako militante antimilitarista, kontzientzia objektorea, ba, gaur egun, ba, egoera berezi batean dago, zigortua, arresto domiziliarioan, eta bueno, bera da gaur egun gerraren aurkako ahoz garrantzitsuenetako bat, eta bueno, Zelenskiren gobernua bere aurkari da, eta bada gaur egun mundu mailan, batez ere Europan, baina mundu mailan kanpaina bat berarekin, operari elkartasuna adierazteko. Horregatik, Free Yuri, Yuri askatu, Yuri Zaliazenko, ba, kontzientzi objektorea, bakearen aldeko militantea, ba, askatzea nahi dugu eta horrekin batera, ba, gerraren aurka aritzen direnei gure elkartasun osoa.